Kaleko arropaz eta bakoitza bere maletarekin iritsi dira goizean Arkautira. 106 gizon eta 18 emakume dira. Zaharrenak 34 urte ditu. Gazteena 19 urteko neska bat da. Gehienak oraingoan ere Bizkaitik datoz. Uniformea jaso eta jantzi. Gaurtik aurrera 9 hilabete egingo dituzte akademian kalera atera baino lehen. Segurtasun saileko agintariek egin diete harrera 24. promozioko kide direnei. Zuek ere, gaurtik aurrera, eraikitzen garen ertzaintza berriaren ikur izan zaitezten. Lehendabiziko promozioaren lekuko hartu eta ertzaintza indar berritzera datozela, azpimarratu die segurtasun sailburuak. Eta horren arira, datorren udaberrian, 25. promozioa deituko dutela iragarri du Estefania Beltrán de Herediak. 250 postu izango dira. Y confiemos también que todas esas dificultades... Urriengo deialdi horrek egungoak izan dituen oztopo politikoak ez izatea desio izan du sailburuak.